Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri, barkatu, bigarren kafera, zer modu zaudete? Nekatuta, ez du aspertzeko astirik izan asteburu honetan Amurrion Araba euskera, Zizurkien eskola txikien festa. Larun batean Euskaltzaleon martxa Iruñean, eta kirol ekitaldi ugari, T3T, Galipamendi bira, estropadetan Espainiako txapelketa, eta nola ez, futboleko munduko kopa. Baina zalantzarik gabe divertigarriena Euskal Herriko lehenengo gazte rolling txapelketa izan da. Urnietan egin dute Azkorteko Ermita Alboko Maldaren goialdean, parte hartzaia kokatu ostean, 30 bat lehiakide abiatu dira gaztaren atzetik maldan behera. Gaztaren atzetik horrik egitearena konturi Ingalaterrati dator, bertan ospatzen da Cooper's Hill Cheese Rolling and Wake lehiaketa ospetsua, 200 metro maldan bere egiten dituzte urtero, maiatzean Gloucester gazta harrapatu nahian. Lehiaketaren lehen froga idatzia 1836ko ekainaren 9an Barrows Worcester Journal egunkarian argitaratutako mezu bat da. Hala ere, tradizioa are zaharragoa dela uste da. BBC-ek dio, 1836ko data baino 10 urte lehenago hasi zela. National Geographicek esan zuen lehenengoa 1826an gertatu zela, naiz eta tradizioa agian zaharragoa izan, eta Dorothy Gladys Speiserrek idatzitako 1954ko Yearbook of English Festivals liburuan adierazi zuen tradizioak gutxienez 500 urte dituela. 2023an Delaney Irving lehiakide kanadarrak emakumeen lasterketa irabazi zuen, baina konorterik gabe amaitu zuen eta ospitalean eman zioten garaipenaren berri. Never enough, nata biontako sotasuna guztuko ez duzuna hori segara zure zaporeak zoratu arte Biscuit María andaz buena y mel solo en las calles a falta de miel el queso pa'l resto ez baitakite zein den gure rock gustukoena zein den gure rock gustukoena zein den gure rock gustukoena gustukoena. Bagaztazari garela jarrai dezagun sukaldean, gaurko egunez jaio zen Pearl Conchen janari txinatarrean aditu handienetako bat. 40 sukaldaritzako liburu baino gehiago idatzi zituen, batez ere etxineraz, baina 1983an Everything You Want to Know About Chinese Cooking liburu ospetsua argitaratu zuen ingelesez. Eta gaurko egunez Eugenie Brazier, ama Brazier ez izenez ezaguna jaio zen. Sukaldari frantsesa izan zen, 3 Michelin izar lortu zituen lehen emakumea. Osagai freskoekin eta plater sinplekiko zituen grinak, errezetako rapiatxu eta saltxa aberatxez kargatuen aurka, bere jatetxeak 1985an 3 Michelin izar lortzea eragin zuen. Izarren glamurretik urrun 10 urterekin umezurtz geratu zen Eugene gaztea. Nekazaritzan lanean aritu ostean 19 urterekin Lyonera joan zen eta hango jatetxe batean ezagutu zituen sukaldaritzako trikimailuak. Beste emakume bati esker, Meg Filie. La vie. L'espoir est un plat bien trop vite consommé. À sauter les repas, je suis habituée. Un voleur solitaire et triste à nourrir. Un jeu si amer, je ne peux réussir, car rien n'est gratuit. Ondo jan behar da Olinpiar Jokoetan parte hartzeko. Are gehiago 4 edizioetan parte hartu nahi baduzu, Almudena Zidek bezala gaurko egunez jaio zen Gasteizko gimnasta hoia. 1986an parte hartu zuen Olinpiar Jokoetan lehenengo aldiz Atlantan. 16 urte zituen eta beraz, kirolari gazteenetako bat izan zen bere lehen hitzordu olimpikoan. Adin txikikoa izan arren, epaimaia eta ikusleak erakartzea lortu zuen. Gimnasia ritmikoko finalera sartzea lortuz eta kirol honetako funtsezko figura bezala berehala sendotuz. Sydney eta Atenaseko Joku Olimpikoetan finalera iritsi ostean, 3 Olinpiar Jokoetan jarraian finaleraino sailkatu den munduko lehen emakumea bihurtu zen, eta 2008an Beijingoetan ere aritu zen.
txalotzeko kirolaria Almudenazit. Eta badakigunez, euskara ikasten aritu dela azken aldian, hemendik muxo handi bat, eta zorionak Almudenaziri. Zorionak. Kirolarekin jarrai ezagun, gaur Iñaki Williamsen urte betetze eguna data. Bilbon jaio zen 1994an, baina segituan Iruñera egin zuen bidaitxoa, hain zuzen ere familia bertara leku aldatu zelako. Pamplona Kirol Klubetik Atletik Arrobira heldu zen juvenila zela, eta egun Atletiken gizonezkoen lehen taldean jokatzen du. Beste kirolari bat aipatuko dizuet. 3 urte beranduago Iker Bizente Saralegi jaio zen Otxagabian. Bizente Nafarra aizkolaria da, hainbat txapelketa nagusi irabazi dituena tartean Euskadiko eta Nafarroako txapelketak. Eta beste kirolari eta beste kirol bat, Ziortza Bilaren urtebetetze eguna da gaurkoa. Bizkaitar txirrindularia da, ultrairaupen probetan aditua. 12 orduko Europako txapelduna izan zen 2022 urtean, 24 orduko erlojuaren kontrako munduko txapelketan lehiatu du hainbat urtetan eta Donaiaku bidearen emakumezko errekorra lortu zuen 2018an. Aizue, baina ezin dugu aipatu gabe utzi Mikel Laboa. 1934ko ekainaren 15ean Donostian jaio zen. Laboa euskal abeslari eta abesti sortzaile ezagunena. Euskal musikaren erreferentzi nagusi gisa gora aipatua, urte askoan bere bi lanbideak uztartzeko gai izan zen, musikariena eta medikuarena. Medikuntza eta psikiatria ikasketak egin zituen Iruñean eta gero Donostian aritu zen mediku, baina baita artista politiko ere. Aztezinak dira bere biga hilezkorra edo bere txapelura. Bere azken emanaldia 2006ko udan izan zen Bob Dylanen telonero gisa Zurriolako hondartzan, lekua gainezka zegoela. Laboa 2008ko abenduaren batean hiltzen, 74 urte zituela, albistea azkar batean zabaldu zen. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen aldegingo. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen aldegingo. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Baina nonela... Uste dut hau dela irratsaio bati hasiera emateko modu epikoena. Zein dator gaur gure laborategira? Sukaldaritza ipatu dugunez lehenago, landerkornago izango da gurekin eztiari buruz hitz egiteko. Pasaden astean glutenik gabeko dununtxak, aste honetan eztia gozotasuna etzegun falta. Esango nuke. Puri-purian tarte ere izango dugu, pasaden astean guztion gomendioak elkarbanatzeko astirik ez genuen izan. Ea gaur lortzen dugun. Eta futbola eta zinema elkartuko ditugu Nora Otxoteko aktorearekin. Pioneras filmaren inguruan arituko baikara. Entzuleok, ekainak 15 ditu gaur eta astelena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin Xabi Arrieta González egunon. Ui, orain bai, egunon. Egunon. Eta zuekin Noa Gaztainago Jarbide egunon. Egunon.
Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon. Pues astrena daukadan, zuena bizenekin dantzan nabil gaur, Jure Zeizarandi, egunon. Egurot. Izketan ari zeizuena, eta astelena hola arrastaka daramana. Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1205 garrena du, ekainak 15 ditu, goizak 10:18 minutu, eta gu 6 gara horrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan. Esandakoa, ongito harri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Entzuleok esan dakoa, 10:19 minutu eta guk gaurko ere bideratu behar du nolabait eta hola jentzi arteren kantu honekin ekingo digu gaurkoari. Zerbait handia da bil, urria daukanak ere, gehiago nahi izaten di. Gure txatean diote egunon, ez daukat astelenik. Zortea zurea, egunon gaztiak, maite duta ostiralean zederra izan zen guriakeko lankideak, elkarrizketa egin eta zelako oihartzuna izaten ari den elkarrizketa hori, eta beste maite duta da zederra indie rockeko babesle izatea, gora musika jaialdi txikik. Indie rockekoa, bai. Trambak egiten dizki gorkak hemen, gora dio indiokerreke, eneko gaur nekatuta egongo da, zepena, enun ikusi. Zergatik, ni nekatuta? Pentsatzen dut, ibili zinelako atzo eskola txikien festan, ez da? Bai. Bueno, baina goizez bakarrik izan. Bueno, jardunaldi erdi orduan. Bai, hori da. Ta Noa eta Xabi, ez dakit Noa eta Xabi zer, dantza 89, gorka, ez, gorko dantza nahiko justuko izan da. Bai, hori esan bai. Ze justu dantza di indiokerrek hori, bai, hori da, epaile pixkate, hola, impartziala. Eneko Adidas kamistarekin etorri da. Xabi, zelako kamiseta ederra. Hau ezagutzen zenuen egorka, estudio original zeba. Bai, nila berririk ez daugat ja, Inigo, zure kamiseta, hombre, nerea da txuri estandar bat gorka. Bai, bueno, nerea bezala. Bueno, baina bitza bauzke marrak eta ez, beste. Bai, da Adidas klasiko bat, nola gaita esateko. Indio rock, gorka, indio rock, hori da, Hauzak behar bezala esan behar dira. June Romate, Tibarguren, zein da zure maite duta? Egia esan ez nukan maite dutik eta bueltak ebili naiz momentu batean, eta egia da, motz esango dut, baina maite ditut igandeetako kafeak batez ere dienean aurreko parranda eguna edo festa eguna gogoratzeko eta kontuan hartzeko bakoitza non ibili zen, bakoitza kontatzeko bere historiak. Eta nire atzoko igandea olakoa izan zen patata batzuk hartuta eta kafe baten bueltan suertez 4 elkartzea lortu genuen, ze aurreko gauean gehiago atera ginen, baino etzien batzuk altxatzeko moduan, eta hola ibili ginen, beraz hori da nire maite dut da. Xabi Arrieta, zein da zure maite duta? Nire maite duta da asteburu hau edo bintzat. Ostiraletik hasitako asteburua. Egia esan, etxean denbora gutxi egon naiz. Eta nabaritzen da zure azalean, Xabi. Bai, etxean gutxi egon zarela. Nahiko gorri daukazu azala, Alde hau batez ere, bai. Nei. Ze ibilizia ba? Ez, txintxo beti. Ez, nik ez aldetu gaiztak eritan ibilizean, Hola baldin bada bintzat. Ostiralean ia bazkaldu gabe biziritan ibiltzera joan, krema ez eman. Dena gaizki. Ez. Nutrizionista aserre, dermatologoa aserre. Bueno, nahikoa junintzen. Ama aserre. Ama, Marcos Llorente pozik. Ama harrituta. Marcos Llorente pozik. Ama harrituta joan nintzela. Gero, larun batean, 6-7 ordu zarautzen lehengusua trialtoia egiten ikusten, hor ere krema gutxirekin. Zuta nekagarria hoi izaten da, triaturi bat ikustea, korritza bero baino. Gogorra izan, Elatua, kafea, Coca-Cola, 7 ordu kubritu behar dira.
Eta atzo tebite ikustera joan nintzen lagun batekin uzturrera, kuadriako lau ateratzen zirelako, eta hor bai pixkat eguzkiak fuerte jotzen zuen, eta atzo gorriago jarri nintzen, orduan nire azal kolorea egunez egun gorritzen joan da. Jo, hau dau tipoa. EAC tipoa. Bueno, aurrera egin barra. Noa Gaztañaga, edo Lady Makulu. Zemo zure bizitza. Ondo. Ze katxon deukidugun asteburuan entzuleok, bapatean, hola gauearen erdian, larun bat gauean, goiuri bialdu zenen argazki bat. Gaua ondo ilunduta zegon, ez? Bueno, egia behatzik. Behatzik, oainik ilundu da behortun. Baina, parranda giron, ze parranda eguerditik hasi zan ikustu dut. Eta noa berriro makuluarekin, edo zalantza geratzen zaigu. Ze bapatean badu, gero ez dauka, gero berriro dauka, gero biziletan dator, gero noa, aklaratu garra daukagu. Lesionatuta zaude, ala ez. Baja behar duzu, ala ez. Hilko zara, ala ez. Oraingoz ez. Bihurritu zenuen hori larteko mendiko maldan bera edo parrandan? Tebiteako entrenatzen bihurritu nun. Jo, zenbat galdera eta zenbat gezur, Bai, hori egia da. Jo, mundu guztia egizaten nion, eta horrek ez zaiten sinisten, da ni baina zeban nintzen atorra nite biten. Arraro eritzen zaizu, ez? Zeagio, igual, ez da egite, Aimar Zubeldia klasikoa biziletan egitekoa, ez? Biziletan asko ikusten zaitugu, mendian ez zaitugu hainbeste ikusi. Ja, bueno, bai, gustatzen zait asko, baina baingoz ez daukat... Ez, gure kontu. Ez, baingoz ez daukat ebiten atatzeko intentzioa gea esan. Eta hoi izan baitan ere maite duta, bueno, asteburu hau, aldetik Tolosako kanpoko igeriluko erikiute, bueno, ondela... Amarrean. Bai, hoi da, bai. Eta ni hortxe bizi naiz justo hor minutu batean. Igerilekuan? Hor justo igerilu. Eta hoite zorte haukat, ze, adibidez, goizetan, atxaletan da bai eta jende gehiago, baina oiturauko godiez nire lagunak tani auzo berdinen 8 kuadriako 8 bizigea. No? Bai, eta orduan askotan esateu goretan, badiez bueltatu etxea, eta esateu goretan ordu batetan edo. Baina norbait jutea bainotxu bat hartze dut, eta bueltatu etxea, eta fresko, eta gaina goretan nahiko gutxe otea. Eta egia esan pilo gustatzen eta hoi larun baten hortxe onginan, eta iganden, eta ebite ikusten onginan, ni mendia egin nahi nun berez, baina bueno, ezin izan omen daigo. Eta orduan egon ginen zarkauzin ikusten, eta nire bi lagun ateazian, lehenengo aldiz, egia esan pozik jarri nintzen batez ere behingatik, ze asteko nahi irutu zait aurten batez ere amaitzea ja bakarrik, irutu zait superrondo zeola amaitzea, men eontzian guztik bakite kriston bero intzula, ez dakitzen bat 30 altu. Igozan 33raino larun batean, hau iganden izan zen, atzo, tebite. Uzturren gehi ezun. Bai, baina guztet. Hoi da, eske uzturren, baina guzkitan. Eta ize gabe. Eta krema gabe. Amarteritan edo aizea jotze zuen, baina gero ja... kriminal. Bai, eta bezperan parandan ibilita gehiago. Zena ez ez. Hemen hostialen esan zenun, larun batean aterago zinela. Ez. Ni bestak ikusi nuen. Larun baten nik Ostegunen? Horregatik etzan ostiralean etorri? Gero jom, haitu zen komentatzen, nekin, kroketa bajaten, goizeko 3 edo 4 etxea junguziala lan baten, gero tebite animatzea jomartutelako. Bai, lagunako inzuten. Ni triatroiakin nahikoa. Ados, nire izan betatzen. A ber, hain naizen ni hemendik zea gauzak asmatzen. Larun baten beste bat ikusi nuen. Etxea alertuta jatu nintzen. Larun baten... Ikusi nuen eneko. Enekito zei, Zuen ibilizera? Makuluakin. Zuk makulurik etzen hon behar, eneko. Nik ez. Inoiz ez behar. Zina zure maite dut, eneko? Bira, maite dut ez da dakat, gaur. Zer, barkatu? Vale. Ez, bueno, asuntoa da, bueno, ni zizurkildarra izan da, gure kuadriak, orokorrean, ez dira zizurkildarrez bakarrik osatuta izaten, ez da? Inguruko herriko jendea... Fitxaketak daude. Bai, ez, baina horrela ezi garelako edo horrela jaio, bai, horrela hazi garelako, beserik gabe. Eta gure kuadrian ere, badaude bila honako batzuk, eta orain, azken, data hauek iristen direnean, azten dira bila honan futbito txapelketak. Joio. Eta, karo, astean 3 egunetan, karo, jende guztia ara joaten da, eta orduan esaten dugu ere, joan beharko. Baina, egia esan niri atxalde oso bat egotea, herriko plazan futbola ikusten, pixkan nekagarria egiten zait. Gainera, orokorrean baita, ze, hau,
gutxitan hartzen dugu kontuan, baino ia egunero baten bat lesionatzen da, partido horietan. Adibidez, aurrekoan, batek sorbaldaterazun, eta badira. Baina nola aritzen zarete zure herrian futbitoan? Eske, gure herria... Errukbia balitz bezala? Elkarri bultzaka eta... Bai, hor jolasten dulako ere jendeak, ez duna jolasten normalean, orduan, baloiak entzen maia zemate izut bat, eta venga. Gozoa gongo da medikoa. Bai, egia esan, gure herrin, no ezala asko daude makulukin, data hauek iristen direnean. Ez, baina, eta hori, ez den maite, arratsalde oso bat egotea, euski azpin gainea. Bai. Euskik emate izula, eta ados fuera nagoa. ikusten, eta, pixkan ekagarri egitea, baina, gero behintzat, inoiz ez dio kasu egiten, partido egiri. Da plan soziala. Bai, da plan soziala gehiago, eta kuadriakoekin hitz egiten, edo agian beste batzuekin, eta, gehiago da gure kasuan behintzat hitz egitea, ingurukoekin, baina hor euski azpien, Orduan, ez zait argi geratu maite dute edo maite dute zadan. Maite du transizional bat. Interpretatu nahi duzun bezala. Ados. Hori da. Oso ondo. Hor badaude zea batzuk bezala, ezta, aukeratu zure abentura. Hori. Estilo hortakoa. Hemen galdetu dute, ongi gaztainoan jun, Bai, ni oso ongi. Gaztaino ezagutzen ez dunantzat da horretako auzo bat. Horretako auzo independentea. Festak izan diena? Izan dira festak. Duela gutxi hortaz aritu ginen. Ez gogoratzen, esango nuke. Beste hori hartzungoa auzo bat zen, aipatu genuna. A ber, nahiz hori hartzungoa. Horeretako auzo bat. Horeretako da, barkatu. Nola, indiokero jartzu arra da, nastuiten naiz pixket. Da horeretako... Mai gustatzen, hoi hartzun. Parrandan ibilizea gaztainon? Bai, parrandan ibili naiz gaztainon. Eski gaztainoren... Kiston gaztainarra batuta. Berezitasun, ez dut edan ezer. Roberto gaztainon. Gaztainoren berezitasuna da, DJ Bull jartzen dela ordu batetan, gaueko ordu batetan, eta hurrengo guerdiko 12 ordu bat arte, han jarraitzen duela. Bizilagun gaixoen komeriak kontuan hartuta. Suertez ni bosterritan retiratu nintzen, baina bai, badakit jendea goizeko 11 12 antzegoela oraindik parrandan beraz. Haze jende lotxagabea. Ibilizarete bai. Ibili dira. Bueno, hemen izan dute, ze ona, Pipiolos Team. Pipiolos Team parrandan. Zergatik ote Pipiolos Team? Izen hori jarri diegulako. Gure streamingean. Hola jarri diozu? Pipiolos Team. Zergatik galdetzeu eta beha jarri zigu. Bai, hau da, bai. Oso inigo da hori. Esaten duenean bezala, hau nire laguna da, ez dakit nola izena duen. Nire laguna da, ez dakit nola izena duen, baina nire laguna da. Dia gaina duela... oso inigo baita ere. Duela baino gehiago jarri zigun karpeta bat pipiolos, dimizena zula. Bai. Nik karpeta hori sortu nun? Bai, karpeta bat sortu zen. Ez, Imanolek sortu zuen, Izena igual ni jarri nintzen, baina karpeta hori Imanolek. Esango nuke karpeta hori Imanolek sortu zuela. Besarka bat Imanoli gaur ezin izan duela. Gizajoa. Igual ez dago, ez dago. Ez dago, bai. Konfirmatzen diguzu. Goizango izenik idatzi diot, animo. Eta erantzun ditu. Animo lo egiten. Beste gauza bat erantzun dut, orduan esan eta, pentsatesna dago. Kuadria eguneako osatuko zea, noa, sorteazuk, noa, oso ruti bizizea, ez dakit lan afirmazio edo galdera, gorka, baina, esango nizuk ez dela inbesterako, noa bizi da... Laborategitik zenbat minutura? Oinez 17. Bere pauso... Bere hankaluze horiekin 17. Imano González Gurutxakak 9 minutu. Hasta nik esatiot Imanoli, Manolo, jo nahi poliki go, tío. Aurrekon bere atzetik anetorri nintzen honean. Gainera dauka, oso joera txarra, oso gauza itxuskia da ez dagoen atzitze egitea. Baina nola gero esango diegun aurpegira iristen denean, ez da zer pasatzen entzuleok. Imanol joan daiteke 2 metro zura aurretik, eta zuk pauso azkartzen baduzu, berak ere azkartuko du, moteltzen baduzu, berak motelduko du, baina beti joango da aurretik. Imanol, nire paren jarrita, ez da modu. Bai. Ai, Manolillo. Gaztainoko berezitasuna da, badakizula noiz zen, baina ez noiz egingo dezun buelta. Alaxe da, beraz. Bai. Indio etzintuan ikusi ala ere, Berak zu bai? Eizkutuan zegoen. Ja, ez dakit. Jende asko bilizena eta ostiralean egia da jende nahiko txo zegoela Zopilotesen kontzertua zegoelako. Baina larun bata esango dut eta azar itxuran geldituko nez, baina ume asko zego. Señora, kontuz, entzuleo, eantzuten duzuen? Bueno. Hoi da adina erori zaiola juneri, bi golpetan. Nik berdin pentsatu dut larun bat ontan, Ibarrako festakin, nik gaina pentsatu nun hoi. Nera magoita esan ziten ume asko zeudela. Iritsi zait, nire bai. Benetan izate konversazio egitzen 22-24 urteko pertsonak. June, 25.
24 ondo gelditu zela. Onda nintzen? Ez, 26 ditut. Seia! Urte asko dia, june iritsi zala honea pipiolostin izan da. Bai, ja. Ni bai, nizela hitz egiten, ja, pertsona Ja, heldua bost ezela. dia. Urte asko dira, june iritsi zela ona. Bost dia. Bost urte. Bai, Hogeita 5 urte batekin. 2021 bai. Bai, hau inoiz kontatu, gainera. Nola Maite Bidartek bialdu zigun onuntza june. Pasaden astean kontatu Bai, behar. bai, bai, bai. Nahikoa da. Horentxe nintzen konturatzen. Nahikoa Zopilotes ikusi nuen, ez da egitan, Zopilotes, zopilotes, ez? Pentsatzen, igual da zopilotesen Ez, tributo bat. Hor bat zegoen, Cojón Prieto y los Guajalotes, agero atera zuten, Tajón Prieto y los Guajalotes, ez? Nola zan? Neko Jaben Adina eta erori kompainia. Barkatu. dakit. Tajón da orain dela 5 urteko kontu bat. Orain da Ez 5 urte dakit jotzen zuten. Cojón Prieto bai da, ni umen intzala, 80ko hamarkada hasierako izango da. Baino gero atera zuten duela azken 10 urtetan egon dira jotzen, hauen bersioak egiten Tajón Prieto y los... Ez da beste zerbait ditu zioten, baina bai. Bai. Bueno, euskal musikaren erreferentzia bada, Cojón Prietok egin zituen rantxerako Euskal Herrian, ziurrenik inorko ordurate egin ez zituen bezala, urtetan eta maila handiarekin. Esango nuke Herribera ingurukoak zirela gehienak, Nafarroko Herriberakoak, eta bai, Cojón Prieto. Entzulen artean egongo da pentsatzen baino gehiago, tekila botia pranko ustu dituela euren musikarekin. Eta ondoren Tajón atera zenean hauekin ere bai. Goiuri, zein da zure maite duta? Bueno, nire maite duta eta historio txiki bat. Noak aipatu duen igerilekura joan nintzen igandean. Baina nik ez daukat ohiturarik ara joateko. Eta orduan oso galduta sentitu nintzen. Eta bide batez, esan nahi dut, oso gaizki seinalizatuta zegoela, iruditu zitzaidala. Ez bazara, ez bada zure ohitura ara jotea, ez dela erresa bidea topatzea. Kontua da, ni joan nintzela atzo, igandea, eta, igeriloko honetan badaudela, igeriliko estaliak eta kanpokoak. Eta estalietan, bazegoen txapelketa bat. Eta orduan, ni azkenekoz, kanpoko igerilekotara joateko beti egiten dut bidea barruko igerilikutik. Eta orduan, joan behar nuen kanpokora beste bide batetik, eta galdu egin nintzen. Eta orduan, atzetik bazetorren familia bat, senarren mazteak alabarekin. Eta orduan, niri atzekoak azalpenak eman zizkidan, eta sentitzen duten mendik esatea, baina ez ziren oso argiak izan azalpenak, eta orduan, esan zidan taberna bat gurutzatu behar nuela, eta orduan, nik eskairak ido nituen, eta taberna gurutzatzen hasi nintzen, eta atzetik etorri zen, familia hortako aita, esan ez, barkatu, esan duzu, igerilekura joan nahi duzula ez da, eta, bai, eta, inigo, jetxezak zu bizkat musika? Bai. Ari ditzen hitz egiten, zinuen konzentratu, ari zirelako hemen mariatxiak. Mariatxiak ez, Cojón Prieto y los Guajolotes. Bai, zaldira mariatxiak. Bai. Antzeko bat. Bueno, eta orduan kontua da. Ni hasi nintzela taberna zeharkatzen, eta familia hortako aita etorri zen atzetik, esatera, barkatu, esan duzu kanpoko igerilekura joan nahi duzula ez, entzun zaitut, eta bai, etorri gurekin hemendik da. Eta nik pentsatu non, ze jende jatorra. Eta orduan behaiekin joan nintzen, eta beraiek erakutsi zidaten nondik sartu behar nuen. Eta orduan pentsatu nuen, ze jende ona, nik mesede hau itzuli behar dut, nolabait. Agian ez beraiei ez, baina beste norbaiti, eta horrela egiten dugu mesede katea. Eta igerilekoan egon nintzen hainbat orduz, eta gero etxera hueltan nindoala amak telefonoz deitu zidan. Eta hartu nuen telefona, eta zen nire ama zegoela Donostian autobus geltokian Tolosara hueltatzeko, eta amak esan zidan, Goiuri, ingelesez galdetu gizon honi, antza denez gizon bat zegoen bere inguruan, gizon honi, ea nora joan nahi duen. Eta nik pentsatu nuen, izango da, galduta dagoela pertsona hau, eta ingelesez nire amarekin ez daulertzen, nire amak ez dakilako ingelesa, eta pentsatu nuen, begira, ze aukera ona... Ez dakit nola buka daitekena, baina ondo ez. Ze aukera ona goizeko mesedea itzultzeko, ez? Nei, goizean, igerilekoan, familia batek lagundu dit, eta nik orain turista galdu hau lagunduko dut. Eta nire amak, pasazidan, gizon batekin. Eta, hello, kostazitza egun gainera, eta hello, eta non hasten den izketan, pertsona bat, gizon bat ingelesez, baina azentoa bazen, Japoniakoa zela, uste dut gizona. Iruditu zitzaidan, azentoa hasiarra eta Japoniakoa zela, eta non esaten didan gizonak ingelesez, ez dut laguntzarik behar. Zer? Eta gizonak, bai, oso jatorra zure ama edo amona edo hemen dagoen emakume haue, eta very kind,
Baina ez nago galduta. Eta nire amak pentsatu zen gizona galduta zegoela. Eta orduan nire deitu zidan, nik gizonarekin ingelesez hitz egiteko, eta gizonari Donostiko indikazioak emateko ingelesez banora joan behar zuen, baina gizonak zure amak ikusizun. Drama gaixua. Gizonak esan zidan, very kind, but I don't need help. Eta, bueno, izan zen momentu surrealista zeharo. Bueno, barrez lertzen aritu nintzen, eta egia esan gero lagunei kontatu nien, lagunek ere barrez, eta eman zigun horrela edukia, baina orain pentsatzen dugu nire amak turista bat baitu zuela. Wow. Atzo. Maria Ángeles, we love you, but we don't need your help. Gizonak, zazu pentsa, ez dakit nire amak zer ikusiko zion gizon horre, gizon horrek, eta esate bai, very kind, but I don't need help. Ba, nik beste maitu dut, nuen baina mantenduko dut gordeta, eta zurearekin lotuta ingelesa, turistak eta jendea laguntzeari buruzkoak. Ni galdera bat, Goiurentzat. Ados? Zuk amari zer esan diozu? Nola zen? Lagundu egin diozula turistari, galduta zegoela, egia... Ez, egia esan nion. Amantzion. Orduan, gizonak berriro telefonoan ere amari pasazion, eta nik, ama... Gizon honek ez zula laguntzari behar. Bueno, agian esan zion, ama, eskerrik asko ditzeagatik, lagundu diogu... Ez duela laguntzari behar, eta nire bak, nola ez ez, aia esan zian, nola ez ez, hemen da ota mugikorrarekin. Bueno, besarka bat nire amari eta beste bat gizon japoniarroni. De estos cabrones falsos y mi cobarde. Abestia hau ezagutzen duzu, ez? Eneko hori pegatzio bai, ez? Ez, baina nik ezagutzen dut. Bai, entzun da. Kultura musikala da, hau. Goiurik egin ditu parrandak Tolosako Orbela tabernan abesti honekin, zalantzari gabe. Zakitza bestidan. Baina ez du jo erizten denean zautuko zu. Eta junezuk ere zautzen duzu. Chivando los días que te quedan son una cuenta atrás. Goiuri, hau ez zentzu inoiz, bai? Ez, benetan? Benetan. Hau egon da nik uste Orbelako playlistean atzoraino. Atzor arte. Bueno, nire maite duta da, pixkate ingelesa horretarteko, lehenko batean etxeran ninduan, eta itafarin batetik edo, etzan berandu, igual la faltzeran ninduan, ostirala larun bat, eta batean etxerako bidean kale iskin batean, ambulantzia bat, udaltzainak antxe, gaitu nintzola begira zuze pasaute dan, eta batean udaltzainak ezautzen nindun, eta Nigo, ik inglesa jakingoek. Bueno, bai, da, torri bisket. Tantxe, tipo bat lurren, 75, 70 urte, Jesukristo merlakin. Bueno, kontua da, antzegola, bere beste lagun bat, adin antzekoakoa, ez zain merlatuta. Ernao ziur daniarrak, edo norbeiarrak, edo zertziren, haintzi naiz gogoratzen, eta hasi zait udaltzaina, galdetu jozu. Ea, nun duten hotela. Nik nun ez ulertzen, gara, nik ekin ze pasatzen ari zen. Bueno, galdetu dio, eta bere laguna esetit, San Sebastian. Vale, hotela Donostia, no sondo. Ez dakit beste iruzpalau galdera egin zizkidan, eta joan ginen pixkanaka argitzen zer gertatu zen bertan. Tipoak zeraman alakoa, uste zuela Donostian zegoela, eta ikusi zuen portal bateko atea, argia hola portal moderno xamar bat, eta haren Donostiako hotela iruditu zitzaion. Horren hasi zen eskaleratik gora bere logelara. Bere laguna zeon, pues por ahí erdi parrandane bai. Eta holako batean, erorizan eskaleratan, kiston zartako hartu, bizilagunen batek entzun, atera, topatzu de tipo bat, ez dakine hizkuntza hitz egiten, ingeles ez ere mozkor egin da zegoena, odoletan, ambulantziak Asuntzion eraman zuen, Tolosako ospitale semi-pribatura eta gure eskubideak bermatzen ez dituen Asuntzion klinikara eraman zituen, eta handik, gero, Taxian joan omen ziren Donostiara tipo hauek, baina egin beharrekoak egin da. Baina, bastante grazioso egin zitzaidan udaltzainak oraindik parra egiten du. Baina, zenbat udaltzain eta ambulantziako langilez duen, eta ez da batek etzekin ingelesez moldatzen. Ez zuten konfiantza antza. Bueno, ingelesa eta hizkuntza pixka bat mozkorra. Baina, bueno.
Bai. Galdetzeko, nun zaudena, Baina gainera nun dakazu hotela galdetzeko. Ez ziren galestarrak, iguale auskeran zailtasun gehiago eukiditzakezulan. Herrialde nordikoen batekoak ziren, eta, nahiko ondu lertzen zitzaien, eta gero ixe ambulantziakoarekin galdetzen, ea medikazioaren bat hartzen zuen, ea alergiaren bat baute zuen, hori guztia, kriston ardura sentitu nuen, baina gero kriston katxondeak aldaltzainak topatuta, hostia, lehenguan honen laundu ziren, ingeles ez ondo moldatzek, eta hola xebili ginen, laguntzen. Goizeko 10:43 minutu, gaurko saio abiatu beharko dugu, ezta? Hasi beharko. Pipiolostin, gero arte, gero puripurianen etorri beharko duzu, batzuk behintzateneko, bai, bestek, indik aukera daukazue, Xabi eta Noare bai. Bitakon batek igual etorri beharko du. Imanol ez dagoela ordezatu beharko duzu. Bulto agingo dugu, ba. Venga, gero arte. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1985ko urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Goizetan izpilu parean arro irrie itean eme oldarkorretan negarrari beldurrik ez dioten gizonetan. Aurrera pausu eta errebeldia akturik egin izan ez balitz, gaur egungo egoera oso ezberdina litzatekeelakoan nago. Emakumeek ez balute botu eskubidea borrokatu, autobusean gure tokia egin edo amantalaketxean utzi eta lanteukietarako bidea hartu, agian, ziurrenik, gaur ez ginateke gauden moduan egongo. Errebeldia puntu horietako bat beharrezkoa izan zen 1970 urteko abenduaren 8. Espainian emakumezkoen futbola onartua egon ezarren urte hartan, hainbat futbol talde sortu ziren klandestinitatean. Esate baterako, Merkakredit edo Sisam, gerora Villaverdeko Olimpiko izendatuko zena. Espainiako emakumezkoen lehen taldeak izan ziren. Hauek Espainiako emakumezkoen lehen futbol partida jokatu zuten Madrilgo Villaverde auzoko Botitxier zelaian. 8.000 ikusle berteratu ziren, zelaia bete zutenak eta beste asko sartu ezin geratu zirenak. Pasaden astean, ekainaren 11ean gizonezkoen munduko futbol txapelketa hasi zen. Egun bat beranduago, zineetan gertakari hori hartuta sortutako Pioneras solokerian jugar filma estreinatu zen zineetan. Marta Díaz de López de Díaz zine zuzendariak sortutakoa eta euskal aktoreak dituen film honetan, nora otxoteko futbol jokalari bihurtu da. Nora gaur gurean da film honen inguruan aritzeko, beraz gehiago luzatu gabe. Egun honetan ongi etorri Nora. Kaixo, egunon. Bueno, Nora, bigarren kafean ditugu bi galdera ofizialak, elkarrezketatik kanpo doazenak eta horiek goiurik egingo dizkizu, eta gero sartuko gara. Nik biak egingo ditut, baina zuk aukeratu behar duzu bakarra erantzuteko. Vale. Lehenengoa da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Nola irudikatzen duzun, bai ez, orduan, nola nahi duzun zure hileta. Eta bigarrena pixka luzeagoa da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat. Eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo duela, baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa guztia. Konta dezakela soilik zure bizitzako etapa bat, edo zein etapa. Galdera da, ze etapa aukeratuko zenuken, gero ikusteko pelikula batean islatuta. Beraz, aukeratu behar duzu, edo hileta, edo pelikula. Nik uste agian lehenengoa. Begira. Ze bigarrena pixkatzaia da ez aukeratzea bakarrikan etapa bat. Eta orduan, nire funerala, azteko nik uste ez nukela egingola funeral ofizialik edo hileta, bai. Baina gustatuko litzadakena, agian ez dakit, nire etxean edo, nire ungoa naiz, eta orduan, aiako harrietan edo, nire lagun eta familia guztia elkartzea, eta hor ospatzea, nirekin bizitu izan dakoa,
eta pues, historia konpartitzea, eta hori gehien bat triste egon beharrean, danak konpartitzea, beraiek nerekin konpartitutakoa. Ze polita, asko kaipatzen diguzu hori ez, bizitzea hileta bat, oroitzapen honetatik abiatuta, eta historiak elkarbanatzen, eta, hainbeste jendeak esan digu hori, hasi bar garela ja txertatzen hau, eta hurrengo hiletetan, mai gailera atera behar dugula, haizu, bigarren kafean gobiatu guztiak esaten dute, hau ta beste, orduan, egin barko genuke. Oroitzapen horietako bat izan daiteke film honen inguruan zure lagunek eta dutena, beraz sartuko gara pixka bat horretan. Pasaden astean estrenatu zen zineetan, aipatu dut, zer moduz estreinuaren ondoren? Oso ondo, oso pozik. Azken finean, hori asteburu hontan pasa naiz, lagunekin joten zinera ikustera, nik pelikularen agotik ikusian eukan, baina baita familiakin, atzo bertan egon nintzen, 2 aldiz. Sartu nintzen zinera, familiakin eta gero lagunak etorri zian, eta berriz ere sartu nintzen, orduan oso pozik, eske, bai. Ingurukoek zer diote? Asko gustatzen nahi zaie, danoi, bai. Eta hori badukadala pixkat danetatik inguruan, eta futbola batzui bai gustatzen zaie, beste batzui ez. Baina orokorrean bai, eta gaina emozionatuak ateatzen dira zinetik, orduan, pozik. Ondo, pixkat sartuko gara, bai, lehenik eta behin zure bizitzan, pelikula honen bueltan ere, eta galdetu nahi nizun lehenengo gauza bada, futbolarekin ea ze harreman eduki duzun, zuk? Bitu, ni futbolakin, txikitan, hasi nintzen nola izan nun etapa bat, ez? Asko gustatzen zitzaidan futbola, eta nahi nula hor jolastu futbola eskolan, patioan, baina, pelikulantan ikusten den bezala, niri etziaten uzten, ze, nik ez nun jolasten kanpoan, eta orduan mutilak bakarrik uzten zieten, hori nirelako irukiei, bazuten iruki batzuk, eta oso onak zirala, eta orduan, oso onak ziralako uzten zieten, eta niri ez. Eta orduan, egon nintzen urte pare bat osaiatzen patioan jolasten, baina azkenean, utzi barri izan nun. Eta gero hori polita izan da, ze karo urteak beranduago, batean sortatu zait aukera hau, berriz ere nire futbolarekin daukadan historia hori, izteko edo berriz ere beste alde batetik eramateko. Polita, beraz historia. Eta pionera zen proiektu honen hasiera honetan, nola izan zen zure lehen kontaktua proiektuarekin berarekin, kastinak izan ziren, deiak nolakoa izan zen bidea? Kastina iritsi zitzaidan, eta nintzen kastinera, basieran hori pertsona irik gabe, ez da ezer, eta behin area iritsi, eta esan ziaten, saiatu pertsona jau, jarri hori, pertsona jontan, bale. Eta orduan, batean gero deitu, eta urrengo fasera pasatzea. Bale. Eta ere urrengora, eta gero, batean, hori lau hilabete ondoren edo, nintzen azken kastinan, eta gero nire representanteak da dana deitu ziaten, eta haizu zurea dala. Mariaren pertsonaia burutu duzu, ezta? Kontatuko diguzu pixkat nolakoa den Maria? Bitu, Maria da 18 urteko neska bat, Madrilekoa, Villaverdekoa, eta berak lan egiten du fabrika batean, eta hortaz gain badago sartua sindikatu batean, eta nahiko politika munduan sartua dago, eta hortaz gain futbolean defentsa jolasten du, eta orduan, gero baditu hor trama ezberdinak, baina oso pertsonai gogorra da, eta baditu oso argi gauzak. Eta bera jolasten du, hori nahi dulako jolastu, eta etzaio beste dozer gauza inporta, eta Aipatu dut sarreran, ez da, historia batean oinarritutako pelikula bada, fikzioa da egin batean, baina pertsonaia horrek egon ziren. Denen arteko nasketak sortu dituztelakoan nago, ez dira pertsonaia finkoak, baina ezagutu dituzue, pionerak. Bai, ezagutu ditugu gutxinaka junga ezagutzen. Lehenengo hori ezagutu genitu Malagan, zegoen ginen hori Malagako festivalean, eta hor ezagutu genitun pare bat, eta berai baita oso unkitutak zeuden pelikularekin, azken finan guretzat hori izan zen, garrantzitsuena ez, jendea gustatzea baita, baina beraientzat egin dugu gehien bat. Eta gero justa aurreko, orain dela 2 aste edo, izan zen Madrilen premierra, eta han ezagutu nun, nire pertsonaiaren, pertsona, bizitza realekoa, hori Isabel Fuentes, eta oso emozionantea izan zen. Beraiekin berak ze esaten zizun filma ikusita gero, edo sentitu du gertutasun bat zurekiko? Bai. Eta bereik hori beldurra zeukaten ez, urte guzti hauetan,
nahiko gaizki tratatu zaie, bueno, ez zaie bisibilizatu ez da beraien lana, eta egindakoa, eta orduan beldurra zeukaten pelikularekinean nola ikusiko zain beraien historia eta dana, eta behin ikusi dutenean oso eskertuak zeuden azken finan gurekin, eta jogu beraiekin. Piskat ere nahiko nuke jun, prozesuaren hasiera honetara edo proiektuaren hasiera honetara zure taldekideekiko. Ze azkenean, gero aipatuko dugu, baina bazen proiektu bat edo, emakume hauek jasan zituzten eraso batzuk, zuek elkartu zareten momentuan eta elkarrezagutzen hasi zareten momentuan, ekipo edo talde horren izaera sortu duzu zuen artean? Bai. Ze gaina justo badago anekdota oso politu bat. Ze gu hasi ginen rodajea hori pelikula grabatzen martxoan, aurreko urteko martxoan. Baina hori baino lehen egun ginen urtarriletikan, neskak hori entrenatzen, 3 aldiz astean zehar, futbolean, eta karo horri izan zen, gure laguntasuna eta ekipo sentsazio hori sortu zenean, eta hori badago anekdota bat, ja elkartu ginenean, otxaila bukaeran edo, irakurtzeko gidoia, sartu ginen, neska guztiak hori gelan, ja geneukan ambienteakin, ez bat hemen bestea, tal. Eta zuzendaria Marta behiratu zigun, eta esan zuen, eske ja sois un equipo, sois mi equipo. Eta hori oso polita izan zen, eta bai, hilabete horiek entrenamenduan hori lokatzakin alde batetik bestera egin ziguten lagunak eta taldea. Hori xere galdetu nahi nizun, entrenamenduak nolakoak izan dira, ze zuek aktoreak zarete, agian batzuk lehenagotik futbolean aritutakoak izango dira, besteren bat ez, nolakoa izan da futbolean jokatzen hastea? Gogorra izan zen, justo, bitu Madrilen ez dulaia euririk egiten inoiz, eta dana, lingo urtean, izan zen, hasi entrenamenduak urtarrian, eta rodajea bukatu arte, apiril arte, euria denbora guztian, eta karo, gu entrenatzen genuen, futbol zelai batean zala, 70 hamarkadakoa, osea, etzan belarrezkoa zen, lurrezkoa lurra, eta orduan, karo, euriakin dana lokatzez, bueno, eta orduan gogorra izan zen, ze, pelotak rebotatzen zuen, gelditzen zen sartzen nola putzutan, baina oso polita izan zen, hori 3 aldiz astean ikusten ginen, jute ginen hori gure botekin, bata bestea pasatzen, eta entrenamenduak, genituen entrenatzaileak pixkatu ematen zigutela gogor, baina ondo. Eta grabatzen hasi zineten momentuan, ez, ikusi ditugu bideoren bat edo beste, trailerrean ere ikusi dezakegu, eraso asko jasoan zituzten pertsonak izan ziren, alde batera utziak, irainak denetarik jasantzuten. Zuek hori grabatzerakoan, nola sentitu dezu? Gogorra baita izan zen, karo, bestalde baita, ekstra guzti hauek dianak, guri irentzigutenak, eta dana, oso ondo karakterizatuak zeuden, eta kara, azken finan gu, 20 urteko neskak edo geha, eta ikusten zera momentu batean, 20-30 gizon zuri, edo zer gauza esaten, eskisi bete a fregar, eskisi nosike, lagundu zigun baita sartzen, ez, emakume hauek jasan izan zuten gauza guztietan, eta orduan, gogorra izan zen. Irakurri dut edo entzun dut elkarrizketaren batean zure kideren batek ja frustrazio hori kentzeko ere parkera jeitsi izan zela, ez? Futbolean jolastera de. Bai, eta gaina esaten zigune, bitu nik juna izela gaur, eske behar nun jutea eta rodaje bitartean baita hartu pelota, eta geistea eta benga ematea behin da berriz baloiari. Eta bai, polita da hori. Grabazioetan zinetela ez, konturatzen joan zarete zer izan ziteken film hau edo zer eman zezaken film honek? Nik uste gutxinaka jungeala konturatzen, ze hasiera batetik bagenekin oso historia beharrezkoa zala, nik ez duen ezagutzen, eta beste neskak ez, eta pena bat da. Eta orduan ikusi genuen, eta bagenukan hor, azken ardura puntu bat, ez, gure sorbaldetan, nahi degula ondo egin, baina gero, denborakin, behin pelikula egina, ikusita, eta jendea, ezagutu genitunean baita, benetako pionerak, nik uste konturatzen jungeala jozenolako dimentsioa daukan historia honek, eta nik uste hemendikan denbora
pasata konturatuko naizela are gehiago azen olako garrantzia daukan benetan. Entzulentzat, aipatuko dut, jokalariak bere zentroan jartzeaz gain ere, kazetaritza eta emakume bat kirol kazetari izatearen gaia ere lantzen duen pelikula bat dela. Ikusi ditugu ere azken asteetan, sareetan, bideo batzuk momentu hartan egindako galderen inguruan, eta zer galdera jaso zituzten futbol partida hori bukatu ostean, beraiek haiekin hitz egiterakoan ze historia kontatu dizkizuete edo kontatu dizkizuete? Kontatu digute pixkat, denetatik, baina orokorrean beti errepikatzen zan, nola broma bat bezala hartzen zituzten, kazetariak badago hori filmean baita gertzen dela oso famatua den klip bat, ez? Beraien ipurdiak ikusten diana, bakarrikan enfokatzen zaila beraiei, edo galdera, futbol partido bat bukatzerakoan, galdetza, izuze, zen nahiago izu gol bat sartzea edo tortilla patata bat egitea, eta esatezu, Eta gainera, kontuan hartuta beraiek askoz ere txikiago zirela gu fikzioan heldutu ditugu, beraien adinak, ez dakit 16-18 urte artean, baina eske beraiek, benetan 13-15 urte zituzten, eta olako gauzak jasatea esaten ziguten gehien bat. Beraiek etziala konturatzen ez da, 13 urtekin batean kazetari bat etortzea eta olako gauzak galdetzea erantzuten zieten edo zein moduan, baina beraiek hori lotxa sentitzen zuten. Nora, zure proiektuei begira, zure lehenengotako proiektu bat da, gainera horrelako pelikula bat, nolakoa izan da esperientzia guztia zuretzat hortik begiratu da? Oso berezia izan da, zen gainera hori nire lehen proiektua da, eta nik uste beste neskak lan egin dute pixkat lehenagotik, ez berdin gauza ezberdinetan, baina bereek esaten ziaten, ez dala ohikoa guk bizitu izan deguna, ze hasieratik lagunak izan geha danak, bai aktoresak, bai gero rodajean sartuta, ekipoa dana oso ondo eraman gera, oso izugarrizko ambientea izan dugu, eta kontuan hartuta oso rodaje zaila izan zala, guraldia atzalako egon gurekin, eta karo kanpoan grabatzen genunia gehien, eta hor neuriakin gelditu bestea, eta rodajeak oso toki estresantea dira, eta orduan kontuan hartuta hori izugarrizko esperientzia izan da, izugarrizko jendea eramaten dut. Azken finean ni oso proiektu polita da, eta azken finean nire karreraren ez hasiera, baina egindako lagunak eramatitut gehien bat. Malagako festivala ere aipatu duzu, 21 urte dituzu esango nuke, 22? 20 urterekin Malagako festivalean lehen aldiz, lehen proiektuarekin, horrelako esperientziak biltzen hastea ere ederra izango zen, ez? Oso ederra. Eta, urduri, ez, hasieratik, esatezu, zer aurkituko detan, baina oso ondo egon naiz, oso inguratua jendeak baita ere lagundu nau denbora guztian, bai pelikulakoak, bai baitaren errepresentanteak eta dana, eta orduan beti sentitu naiz, oso oso lagundua eta zainduta, eta orduan, olako esperientziak olastea, oso polita da, eta izango nuke gehiago eskertu. Galdetu nahi nizun ere, kontuan hartuta ez, zuek ardazten dituzen pertsonaia hauek jasandako kritika guztiak, zuek jasotzen ari zareten kritikak nolakoak ari dira izaten? Denetatik, baina orokorrean oso pozik gaudez, jendea, badago jendea, igual ez dakila zer espero, zinean, hartzen dira, igual futboleko pelikula bat ikusita, baina danak ateatzen dira, unkituta eta emozionatuta, eta benetan, esanez, pelikula hau, futbolari buruz dijo, eski askoz gauza gehiago komentatzen dira pelikula hontan, baita bizitutako emakumeak orokorrean, gara jaietan baita, zeda 1970, orduan, ateratzen dira, ni gutxienez, jendeak esandakoa oso unkituta. Nora, bisat, bukatzen juteko, galdetu nahiko nizukela, ea badukazun proiektu berrirek esku artean, zer dagon orain, zer esperoko dugun zure bidetik? Orain hori beste proiektuak tanteatzen, baina badukat aurreko iraian grabatu nun beste bigarren pelikula bat, hemen gaina Euskal Herrian, Hermanas, ditzen dana. Eta dago hor azken detaileak bukatzen, eta laizter hilabete batzutan aterako da berriz ere zinetan. Zai egongo gara Hermanas filma ikusteko, eta ea gehiagotan ere ikusten zaitugun festivaletik festivalera. A ber. Eskerrik asko, Nora. Zuei.
Entzuleo, goizeko 11:04 izango dira 4 segundu barru, eta guk segituan Landerkor nago orkestu behar dizugu hementxe gurekin bigarren kafean eztiaren inguruan hitz egin behar dugu eta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera biro prebale. Frenorik gabe, talda panera, nora biderik gabeko dela, batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizera. Ba, esan dakoa, entzuleok, Landerkor nago gurekin dugu dagoeneko, Lander, egunon. Eta gaur eztia izpide, bueno, ba, haizu, badakigu eztiak askorako ematen duela, baina uste dut gaur asko deskubritzeko eta ikasteko ere, prest etorri gara. Gaur, etorri gara erakusteko, esateko bintzat, distingitzeko noiz den ezti bat kalitatezkoa, eta noiz dan ezti txarra, eta pixkat baita konparazioa dugu, eta gauzatxo batek argizu baita probatzeko, ni bain dela gutxi deskubritu nun gauza bat oso kurioso, eta esgarria. Ados. Tintirin jantzin naiz dorko zitako, Santa Mañako feste parako, motoziritsi gera lokatzen. Bueno, guazen astea. Eztia, denok ezautze deun produktua, denok jan deun produktua, baina trikimailu asko dazkan produktua baita, supermerkatutan. Ikusten dugun esaltzen den eztia, ia gehiena euneko ez da eztia bakarrikan, baizik eta glukosa, azukre ezberdina dituzten hainbat prozesatu baita dazka, eta gaur hortaz itzeingo dugu, pixka bat, nola berezi ezti ona eta txarra denez. Hasteko lehenengo pausoa oinarrizkoa da ikusi behar duela pasteurizauta edo ez dagoen ezti hori. Ezti merkea ikusten baldin badezute, pasteurizatuta dago. Ez da prozesu beharrezkoa, baina pasteurizazioarekin lortze duna da urten zehar likido egotea beti eztia, ez? Gutza erabiltzeko, erresa den ezti hori, jakin dezazuen, pasteurizatuta dagoen eztia dela. Zer da eztia pasteurizatzea? 80 gradutan 2 minutuz berotzen den ezti bada, eta horregatik ez da kristalizatzen, ja bero asko eman dizaketako. Eta eroslentzat erakargarriegoa izaten da, ez? Hori ez zaizu lehortuko edo. Ez lehortu, ez zaizu kristalizatzen. Goizean jogurra ireki eta eztia hor likido egotea, gozada bada denontzako, baina jakin dezazuen hori ezti pasteurizatuta dagoela. Eta horrek baduela trabaren bat edo bestela erabat ona nola baita. Itxuraz politxagoa izaten da, beti likido egotea, baina bero horiek enzima eta propietate naturala guztik suntsitu eztiarena, ez? Hoi da gakoa handiena, goretzen goduna, kristalizatzea ez dela arazo bat. Zuk igual dakazula pote bat ezti hor zure etxen 2 urte da mazkila eta ikustezura gogorra daula, ez da kaltetzen, ez da txarra jartzen. Eta ezti hori, momentuan konsumitzeko kristalizatu bada, berotu dezakegu edo? Berotu dezakezu pixka bat, gomendatzetena da, igual baino maria baten sartu pixka bat, 40 graduta jarri eta jazta. Entzima horiek suntsitu ez, baina pixkate... Eta nutrizionalki bere propietate guztiegat gordetzituz. Gauza da, ez dala erosoa, egunerokotasunero kutsara sartu da, hor kutsara gatzea, koiara gatzea, eta ez dizulako beste likido politxo eukitzeko, zure jogurrea motatzeko. Baina pixka bat baino maria baten sartzezu, eta kitxo, edo bestela hartzezu jangozun kantitate pixka bat, eta mikrobinasen 10 segundu eman pixka bat, eta jazta, pixka depeldu arte, baino ez berotu. Ezkenen 80 grautatik pasatzen balin bada, bere entzima guztik hiltzituzu, nutrizionalki baita kalitatea galtzen du, jende asko ez di hartzen azukrea, ez duelako jaten, jakin dezazuen eztia jan dezakezula beti noiz eta bere entzima guztik dazkan, nutrizionalki bazti ona bat din bada ez. Pixka diferentziatzeko, zu jutezaten supermerkatua, Eusko Label zigilua duten ezti guztiak pasteurizatu gabe dare. Horregatik, kolorea hain ezberdina azkate baien artean, batzu gogorrago dare, beste batzuk ez, baina jakin dezazuen Eusko Label zigilua ikusten baldin bazue,
ez dagoela pasteurizatua. Ezti hori ona dela beraz. Ona dela, eta gaina territoriokoa. Ez, labelarekin dakauna da etiketaren jatorria, baita hor fijatu behar du, ze herrialde bat baino gehiago agertzen baldin bada seinale txarra, ikusten baldin badeu ezti bat Ukrania, Txina, olako gauza ikusten baldin baiteu, kontuz. Ez da kalitatezko ezti bat. Labelorekin esan dakoa pasteurizatuta gabe dagoen ezti bada, eta kristalizatzearen aukera dakan ezti bat. Hori ez da txarra, esan du bezena, alderantziz. Da kalitate seinale bada, eta ikusi behar du gauza ona bezala, ez? Jake Eusko Labeleta zaigean, pixat Euskal Herriko eztiraz hitz egingo dugu, ez? Oku konsumitzaileen elkarte egin dago azterlan batzuen ondoren, esan dezako Euskal Herriko eztiak Espainia estatun kalitate handieneko eztia artelan dagoena. Baina arazotxo bat dakau, hemen, da erlaintzak ez dula bere momentu honetatik pasatzen, ze azkenen, bai, gazteriak ez dugu erlainekin lan egin nahi, klima oso aldakorra da gau hemen gainera Gipuzkoan gehien bat, Bizkaian ere bai, klima oso aldakorra da, eta guzta, galtzeko arrisku handiak izaten dira gehien bat neguetan eta, baina Araban ordez, da ezti gehien ekoizten duen lurraldea, klima pixa bat egokia duelako, eta han gauza berezi bat gertatzen da, erle autoktonoa daola, erle beltza. Erle beltza Arabako erle autoktona da, Apis mellifera aberentsis, mentxuleta dakatela. Eta hoi, penintxula guztin bizian erle bada, baina oso ondo egokitu dela Araban dago klima ezetasuna ez, eta da oso autotonizauta. Orduan, Araba dakau, gaur egungo produkzio gehien dakan territorioa hemengoa ez. Gio sartuko gapixa hitzaiten eztiaren lore motan arabera izaten dela ez. Gutxi gora bera 135 erromero loretatik etortzen da. Oso zaila da gaur egun bilatzea ezti bat non 100 lore batetik datorren eztia dela, ikusi, 1000 flores, 1000 lore ikuste ditun ezti guzti hauek dira lore ezberdinetatik polenizatu ondoren erleak ekarriun eta egin duen eztia ez. Hau pixkat terruar ardoa dakaten etiketa bezala kokapena egiten da, baina egunean ez da oso aldakorra ezti guzti hauek ez. Eta hoen, jungo geha sartzen erlauntzaren azpiproduktuetaz. Denok dakigu eztia zer da, nola erabili, nola sukaldean nola sartu, nola kontsumitu, baina daure beste elikagai baita oso interesgarri, pixka bat ez ezagunegoak, ez? Lehenengoa propoliba, hauek da, erlek erabiltzen duten erlauntza desinfektatzeko eta babesteko, oso tipikoa, eztarriko minetarako, defentsak indartzeko erabiltzen dugu, espraien, tintura, baina, pixkat ez dautze duguna da, ez? Abeslariek ahotsa sendatzeko. Engantxa da ikaragarriak daude horrekin ere. Bai, propolio espraia. Engantxa da adikzioa. Bai. Pentsatzen engantxa da abeslariera artean. Hori nerea da. Igual, garai batean gehiago jozuen, baina bai, abeslari batzuk, askok ez dut esango batzuk, inseguritate edo, ez da egit, eztarrian, pixkat garraztasuna sentitu orduko, propolioa, pla, nahiko, momentu batean oso modan izan zen, abez batzetan ere mundu guztiak erabiltzen zuen, gero, uste dut gaur egun pixkat baretu dela, baina alare erabiltzen da, Eta diodanen adikzioa baino da, inseguritate horren aurrean, eta nola naturala den, eta, naturala gauza asko dira. Asko gehiago igual. Segitzeko erlatza edo jalea real, zautzeuna, bada erlatxuek erregina erleari ematen dioten elikagaia. Hori da erle bat erregina erle bihurtzen duna. Horiek ematen dute, konzentratu energetiko bat, vitamina eta proteina aberatsa dituen mezkla antzeko bada, eta erlek ematen dute erle bati, aukeratzen duten erlei, erregina bihurtzeko. Polena, erlek bildutako polen bolatxo horiek, seguruski ikusi dituzula, ointxo bertan herboristerietan, nutrizionalki baita saltzen dira, proteina, vitamina, mineral ugarri dituen fuente naturala da,
Baina kontuz honekin ze pertsona batek polenari alergia baldin baio, ez kontsumitzuko ze alergia emango jo baita. Hoi baita garantzitsua da, jendea usteu ez diola geho alergik ematen, eta geho mingaina jartzen zaio potoloa, da, komeritan sartzea. Eta argizaria, ez? Azken erlontzeko gandorra dana. Erleik erakitzen duten material naturala, kosmetikan, kandeletan, deno txikitan indeun argizari kandela hoi, hortikan ateatzen da. Eta sukaldan ere erabiltzen dena, adibidez, gazta batzuk biltzeko, bai. Eta hau probatu baino lehen, sukaldean nola erabili eztia, ez? Batzutan dago jendea, ez duela beti gordinik erabiltze duguna, baina beste modu batzutan baita baldin badare. Hau, esan barra, gordinik ez baldin bada erabiltzen, ez da bere propietate nutrizionalak babesteko. Azkenean da, igual, marinatu bat egiteko, aragitako, arrainetako, eztia, mostaza, limoizugu pixa bat nastu, oi askoarekin, izokin batekin bota, labean sartu, karamelizatu. Nik momentuz oi askoarekin soilik probatu dut. Izokinakin da arrainekin oso ondo gatzea da bai. Esan barra. Eta pizzan. Ez duzuten ez probatu pizzan? Ez? Ostia. Pizzan, horretan dago pizza bat egiten dute eztiarekin, hauntz gaztakin, eta azeituna beltzekin, eta gelditzen da oso goxo. Gazta eta eztia beti. Baita, azeituna beltza hor jokuan? Kombinazio irabazlea beti. Bizigarrin ezberdinekin, sagardoz pina adibidez, vinagretan klasiko bat egiteko entxaladai botatzeko, eta sukaldaritzan beroa, esan deuna, beti da karamelizazio puntu hori bilatzeko, azenario batzuk, ezpala, kalabaza pixo bat, labean ezti pixo batekin, gazta pixo batekin da erabiltzen dago, ez? Eta gero nola ez, gazta freskokin, ogi tostatu pixo batekin, jogurtakin baita gozaltzeko, gordinik denok ezautzeun erabilera ugari ditu, ez? Eta oain gauzatxo bat ekarri zuet, ez, lasai. Oain dela gutxi deskubritu nun gauza bat, hauek balerdipeko mutilak eman ziaten, hemen dos fenomenos. Hau deitzea erleogia, deitzea hau. Eta hau da, erleek bere kaxatxoetan, beste hexagonal forma hori dakatena, sartzen duten beraien elikagaia. Azken da polena, eztia, zera pixka bate bai sartzi gote uste baita, eta horritana da fermentatu. Azken azidifikatu itea, eta gero, behin eztia ateatzezunen, historiko beti bota izan dana, hauek errekuperatzen hasi dira, eta hone bazu pasa probatzeko jatea dago, ez da hemen intoxikatuko. Da gauza oso kuriosoa, oin dela hilabete pare bat ola deskubritu genuna, ekarreziatena, eta da gauza oso kuriosoa. Azken hemen lortzena da fermentazio laktiko bat, eta horregatik handaka azido puntu hoi, hau da erlea jaten duna. Hala! Etorri zait burura txikitan joan nintzela behin, erle eskola batera edo, eta kandela... kandela egiten dena. Argizariakin kandela egin genuen, eta kandela horren usai etorri zait burura. Argizaria daka, bere barrunen. Eta daka, mezkla hoi sartzeue, eta pixkat ja usta guztian, da pixkat elikagaia hortikan hartzeue, eztia inbitartez. Wow! Bai, oso zapore xerebra duka. Oso kuriosoa. Azkenen da, nahi gogoratzit asko, lehen itzen duzu produkto guztioek nasketakin. Propolioa erabiltzezunen, azkazu ben pixkat garratzo jagazu, azideza dakazu fermentazioan gatik, ezti puntu badaka argizaria baita hor, azken janintzu argizari hoi, eta baita daka nastura hoi, bani oso interesgarria iruditzen zain produktu bat, eta gaur egun ez da erabiltzen eta ez da ezagutzen dez, beti industriak, beti bota indu, azken eztia ez beste guztia botatzen ibilia, eta gauzak oso puntualak hartu dituzte, komerzializatzeko. Hau komerzializatzeko, esan den oso zaila dela, azkenen produkzioa oso murriztua da, eta hoi gio, seguridade alimentazioi puntua emateko, industrializatzeko, baita pixat zaila den produktu bada, baina nahi pertsonalki oso interesgarria iruditzen zaiten produktu bada, eta aukera baldin bakazute inoiz probatzeko berri zeba. Oso gorrizoa. Euskara
marean gora, Lander Kornago, blazer bat izan da, eta gaur ikasi du zerbait estiaren inguruan, egia esan, jakin da ere, askotan ahaztu ere egiten zaigu estia horre sukaldaritzan txertatzeko jolasa, eta ematen du jokua. Oituta gare beti gordinen jatea, beti jogurran gazta pixatekin, nukesea. Bestela esneari, bestarria hola, zeze. Nik hori leheno asko egiten nune. Esne beroa, estia eta rona. Beti ukiu beste... Horrek entzin dizu, dena. Beti ukiu estia beste osasunarekiko lotura handia, baina gastronomikoki, baina hasia pixka bat garrantzia hartzen, adibidez Azurmendin eneko atxadaka bere erlauntza dazka, baita Balerdipekokin kolaboratzeu, behaiek juteiarea pixka ezaintzea erlauntz guztioi, eta pixka bat haidiana da, estiai bere lekua ematea gastronomian, eta ez bakarrik izatea osasunarekin lotua duen produktu bat. Lander Kornago, eskerrik asko eta bihar itzordua daukago bigarren kafetarrok. Bai. Uinetetik urrun. Uinetetik urrun. Zaindozko. Berdin. Janus Lesterren Herriola, inzuzen ere horeretako kilometrotarako sortutako kantua, hau 2024, 5? Bai, edo 3. 3, urteak pasa dira bapatean, ez? Justu egon ginelako aurreko astean hitz egiten lagunen artean, eta ez dakit. Esango dizut, kantua bera ze datakoa den, eta horrek emango dugu pista, ez da? 2023ko maiatzean atera zuten, bai. Entzuleok, hain zuzen ere Herriola entzuten utziko zaituzte gurrengo minutu parean, eta segituan gara zuekin, puri-purian tartean murgiltzeko gure horbilduko dira, ez da egite, Eneko, Xabi, Noa, uztut dena datu zela ona. Ilargia da marea, mugidezaken bakarra, gugeu gara euskararen, ilargi bete bakarra. Alde bat eta bestea, ezkerra eta eskubia, biak batera da euskara, ibaia eta zubia. Bera gora nola, nora, itxasora, herriora, euskara marean gora, herriola, kilometro, itxasora, herriora. Besarkatzen du herria, plaza kaleak, auzoak, zarra eta berria. Hortxe dago itxasoa, hurbila lalauzoa. Hortxe dago itxasoa, euskaraz herri osoa. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Egunon, ongi etorri naiz irratirak. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du naiz irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabalkigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkarri nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur aziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai handitzen ari dela gazteen artean oro har ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa ego Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera, goizeko 6tatik 10:00. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool if I'm stubborn when it comes to this? I guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. Zeo, Yuri? Gure barneko kontu bat. Kontatu nahi nuen. Bueno, musika egoko dut. Mikrofora jetxita zeudela. Jetxita zeude, baina begiratu diazu. Ez que galdetu dut eta ez diazu entzun. Dago, barneko digo bat hitz egiteko dela kaskoak kentzea. Kendu dut eta egin dut eta ez diazu kaso egin eta orduan egin dut ezkoekin horrela eta justo mikrofona ego diazu. Iñaki Carreterok idatzi digu, hemen Barrundiako labentan, pizzerian, txiki sagar berde eta eztia pikantekin egindako pizza gozoa egiten dute. Txiki sagar berde eta eztia pikantea. Wow. Bastante ona, nik... Ezin jakin probatu arte. Igual eskapadin barko dut. Hori da. You all the time, in doses and night, no roof on the drive. Gorkak dio, gaur animatzen pizza batzu jatea, hambre Gorka, nik gaur nago hibernaziorako. Izaki Gardenak kafesten zuen hibernaziorako. Piskat etxera sartu behar dago, estela. Tira, puripurian tartearekin abiatu beharko dugu ez, egin beharko dugu aurrera, eta gaur Imanol ez dagoenez bere engainatzeko, bere izateko lehena, ez da beharko dugu, zein izango den lehena.
Venga, ba, ni hasiko. Ondaineko tokatuko zitzaizun nik uste. Izugarrizko eztabaida luzea. Edo zin modutara ere tokatuko zitzaizula zirudien, bai. Papeleta guztiak zen dituen. Bai. Zein da zure proposamena, Neko? Ba, bira, nik gaur ekarri dudan proposamena da All Shall Be, edo gazteleraz, todo saldrá bien. Prime Videon dago ikusgai, eta, hau filma da. Nik orokorrean filmak ekartzen ditudolako baita. Naiz oso telesailai zalea, egia esan. Ni konturatu, Bai, Ni konturatuan egon entzen ditula telesailak ekartzen. Bueno. Beste film bat ekarriet. Kasu honetan, ze kontatzen da, Pat eta Angie izeneko bi emakume, adineko emakumeren historia gertatzen da, bi hauek bikotekidea dira, Hong Kongen bizi dira, filma ere zuzendariak eta talde guztia ia gehiengoa Hong Kongoa da. Eta, ze kontatzen du historia honek, bi hauen historian ze gertatzen da, Pat alako batean hil egiten da. Oi. Eta beraz, filmaren nahiko hasieran gertatzen da. Spoiler, minutu 5 spoilerra. Hil egiten da edo hil egiten dute? Hil egiten da. Ados. Ze trama, ez dago hor nola hiltzen edo hor ez dago tramarik, baizik eta hil ondorengo horretan familia eta bere bikotekidea hasten dira bere herentzia banatzen. Eta, karo, filma da nola baite herentziaren banaketa hori nola egiten duten erakusten dute ze. Eta hor, herentziaren banaketa horretan, sortzen dira azpitrama pila, ez? Adibidez, bi adineko emakumeak, ez ziren ezkondu, ez zuden ezkonduta, beraz, legeak eta Hong Kongo legeak esaten duen arabera, familia horretako gizon zaharrenari edo seme zaharrenari eman behar zaio dena, karo, kasu honetan, nola ez zen bikotekidea legearen aurrean, orduan bere anaiaren gana pasatzen da guztia, eta orduan hor badaude ikamika batzuk, adibidez, ikamika nagusienetako bat da etxearekin zer. Gero baita, badaude ilobak ere esaten dutela jotzu nire izebe bazara, ez dakize, badaude batzuk saiatzen direnak agian esaten etxea utzi dazu, edo ze orain ez dago zure esku, edo hor badaude azpitrama asko, baita beste trametako bat da, karo, biak emakumeak izanik, heldu batzuentzat zaila egiten da, adibidez, protagonistaren Angiren gurasoak ez dute guztiz onartzen, bere alaba beste emakume batekin egon izana, eta orduan, hor badaude beste trama batzuk, esango du, historiari nola baite pixua eta baita, pixua ematen dietena, ez? Eta baita balio, sentimental eta baita egunerokoan gertatu daiteken gauza asko baita ikus daitezkela. Eta hori nire gaurko gomendio bat. Todo saldrá bien edo All Shall Be Well, Prime Video. Hauxe Nekoren proposamena, All Shall Be Well, Prime Videon ikusgai duzuen pelikula, eta, itxura ederra eta sakona duena, nahi duenak buruan euki dezan. Zein izango da hurrena? Bea, noa, zu. Nere gaurko gomendioa da Viaje al País de los Blancos izan duen filma, oraindik ez da estrenatu, datorren astean, hau da, ekainaren 26an estrenatuko da, zineman. Eta, historia hau dago benetako gertakari baten oinarrituta, dala Usman Umarren ganatarraren bizitza bidaia kontatzen digu. Honek umetan, Europa herrialdearen inguruan zeukan ideia bat, Zuriaren herrialdea deitzen zion, bezala imaginatzen zuen, eta orduan erabakizun bere ametsa jarraitzea ez. Bertan bidaian nahiko arazo asko dauzka bidaian zehar, da Saharako basamortua zerkatu behar du, Libian urteak igarotzen ditu, ondoren Mediterraneoa gurutzatu behar du pateran, eta azkenean iristen da Bartzelonara, baina iristen denen ikusten du hori ez dela berak imaginatzen zuen bezala ez, bezala berak ametxetan imaginatzen zuen Bartzelona hori, hainbat arazo dauzka hor,
eta hor Bartzelonan ezagutzen duen Montse, zeneko emakume bat, eta berarekin harreman berezi bat sortuko da, ez? Ez dio bakarrik maitasuna emango, baizik eta eskainiko dio nolabaiteko etorkizuneko aukera bat. Eta nahi interesagarri iruditu zait film hau, iruditu zaitelako askotan, migrazioaz gaur egun noski asko hitz da titularra honditan, baina honek ematen dugu aukera nolabait lehen pertsonan ikusteko noladakoa den bidaia hau ez, Usmanekin batera. Eta gainera ez digu bakarrik nolabaiteko sufrimendua hitz egiten, baizik eta bizitzen aukere ez, itxaropenez pixka bat. Eta zait iruditzen bakarrik film polita dela, baizik eta beharrezkoa. Bale, nun ikus daiteke? Urrengo astean argitaratuko da. Hori da, zinemetan, ekainaren 26an. Ados. Vale, ekainaren 26an zinetan, beraz, noaren proposamena ikusgai, Viaje al País de los Blancos, hauxe bere proposamena. Xabi, zurea, lehenik eta behin, nun ikus daiteke? Traileran jartzen buruz ez naiz gogoratzen, Azkar batean erabaki behar izan dut, pelikula frantsesa, eta ez dakit nun ikus daiteken. Ados, bilatuko dugu. Mesedez. Baina bitartean joango naiz kontatzen, ze pelikula aukeratu dudan, aukeratu dut La Copia Perfecta erderaz, edo frantsesez L'Affaire Boyarski. L'Affaire Boyarski. Bueno, naiz trebea frantsesa, ni bakarrik ingelesa. Guk hemen frantsesa menderatzen dugu. Bai, hori ere bai. Eta zeri buruzkoa da? Historia da, Bigarren Mundu Gerra ondoren, Parisen dago zentrauta pelikula, benetako gertakari bat da, non Poloniako refuxiatu batek bizitza doble bat edo egin zuela. Alde batetik, gizon simple bat bezala jokatzen zuen bere emaztearekin, bere familiarekin, baina bazuen beste alde bat, aldezkutu bat, non kopiak egiten zituen batez ere asko bali zuten gauzena eta bileteak. Bileten replikak egiten zituen, oso detailetsu, denbora asko pasatzen zuen kopia horik egiten eta iritsi zen nivel altu batera, non aduenetako eta Frantziako bankuetako seguruak eta neurri guztiak pasa egiten zuen. Hain errealak ziren bileteak, merkatuan o zirkulo horretan sartu ziren, eta inorrezenen konturatu. Eta hor, aurreago konturatzen dira, eta gauzak pasatzen dira, norbaitek ikusi nahi badu. Pelikula, aukeratu dut batez ere, niri gustatzen ezkelako alde batetik, nik iaz dut ikusten pelikularik, serierik, argi dago, bestela hemen egongo nintzateken astelenero, eta ikuste ditudanak bakarri dago, kiroleko dokumentalak, norbaiti gustatzen bat zaizkio hortxe ditu, edo Bigarren Mundu Gerra inguruan edo Gerra Zibilaren inguruko serie edo dokumentalak. Pelikulak oso gutxi. Eta orduan ikusi dut, lehenik eta portada oso polita da. Hor dago... Portadak asko egiten du, Horrela aukeratzen dituzuzuk, Nik bai. Titula portada eta historiaren atzean zer dagoen. Benetazkoa baldma da, esaten dan bezala ez, basado en hechos reales, hori netzat oso garrantzitsua, ze historialdetik nahiko interesa daukat, beti interesatu zait nola joan den mundua urtetan zehar, eta orduan norbaitek historia kutsu hori gustatzen bazaio, pelikula hau ikusteko gomendatzen diot. ¿Has perdido a tus amigos? ¿Quieres perder a tus hijos? Dime qué fabricas realmente aquí. El Banco de Francia está asombrado. ¿No eran infalsificables? ¡Policía! Puede que lleve tiempo, pero lo detendré. Cuando tenga suficiente, pararé. No se detendrá jamás. Hementxe Xabiren proposamena, La Copia Perfecta, esan da bezala, egiazko gertakaritan oinarritutako pelikula, eta, gustu izan bali maduzu, hauxe zuentzate proposamena. Junior Romatet, zurea. Nire proposamena kontuan hartuta, eta badakitela jasoko detela azaroaren 20an estrenatuko den pelikula bat delako, jaso berri dudan begiratu bat, hartuko eta aldarritzat eneko kabenduko bat proposatu zuela.
Baina, bueno. Hemen irizpideak ez daude bat ere argi, ez daude ez genituen hasiera batean ezarri eta arain komeriak izaten ditugu. Araudia falta da. Bai, falta da. Bueno, gainera, Junek, ez zuen behin duela urte desenteko pelikula. Behin ez, askotan. Baina 1965ko bat baina gehiago proposatu ditut. Izan bartzutela agian, ez? Orain puri-purian dauden kontuak eta han non etorri den gaur etorkizunari begira. Zer estrenatuko da azaroaren 20an? Azaroaren 20an estrenatuko da The Hunger Games Sunrise on the Reaping izeneko pelikula. Gaztelaniaz, Los Juegos del Hambre, Amanecer en la cosecha izenako du, eta da, saga guzti honen 5. Pelikula, baina ordenean jarriko bagenitu dataz, izango litzateke 2. Hori da galdetu behar nizuna. Bai, lehenengo 3 74 eta 75 jokoak dituzte ardatzak, eta gero jarraian egin zuten Snow pertsonaiaren baitan 25 jokuen hasiera 10. bueltan eta hor dabiltza. Eta kasu honetan 50. jokuak dira. Gaztelaniaz deitzen zaie, Vasaillajes de los 25, hau da 25. urte hurren bakoitza berezia da. Eta kasu honetan 50. jokuak direnez ere berriro ere berezia da. Eta jokalariak bikoitzak dira. Toki bakoitzetik 2 lehiakide bidali beharrean 4 bidaltzen dituzte, 2 gizon eta 2 emakumezko, eta hor hasiko da joko guztia. Zein da protagonista? Protagonista da Haymitch. 74 eta 75 jokoetan dena Katniss eta Pitaren entrenatzailea edo gida esango genuke. Eta hemen pelikula hontan, nik liburua irakurrita daukadanez, esan dezaket gauza asko ulertu ahal izango direla Haymitchen pertsonaiaren inguruan, batez ere, 74. hasten den momentuan ikusten degulako pertsona bat erabat demokratua, den alkoholiko hutsa, ez daukana inor inguruan, eta gauza bakoitzak bere erantzuna izango du nik uste, pelikula hau ondo egiten badute liburuari begira. Gainera, niri pasazitzen liburuarekin, irakurtzen zoazen enean, zoaz aurreko pelikula edo liburuetan ezagututako pertsonaiak eta beraien hasierak ezagutzen, eta bada fan mugimenduak asko eskatzen zuen liburu batez ere, lehenengo liburuetako batean, lehenengoan, igual 2. aipatzen da Haymitchek nola irabazten dituen jokoak. Noski irabazi egin behar ditu ez direk egoteko. Ez da spoiler bat, bazpare. Irabazi egin behar dira horregoteko. Bai, egia da. Baina hori, aipatzen da oso modu laburrean nola irabazten duen, baina prozesu guztia eta zer dagoen hor, eta ez da aipatzen. Eta gerora ere irabazteak zerrekarri dion ere ez da aipatzen. Orduan, honek gauza asko argitzeko aukera emango du. Kontatuko dizuet ere grabatu zela Asturiasen, Somiedon. Somiedoko parke naturalean grabatu nahi izan zuten zati bat, kasu honetan, arena edo jokua gertatzen den tokia bada mendi inguru bat, baina pasazitzean gauza bat izan zen, etorri ziela lokalizazioa begiratzea udaberri udara inguruan, eta klaro, Somiedoko parkea zen oso polita eta dena berdea, baina grabatzera etorri ziren negu ingurua, udazken negu inguruan, eta Somiedoko parkea lehorra zegon. Orduan, hain berde hori irudikatzen zutena eta hain polita gatik etorri ziren hori, zegoen nahiko lehorra eta margotu behar izan zuten inguru guztia berde artifizial batez, eta gero CGI-a erabilita grabatu behar izan dituzte, edo bihurtu behar izan dituzten mendi horiek erabat berdeak, noski etzien horrela. Doixe, azaroaren 20an argitaratuko da, badakit jende asko azaroaren 20an bertan ziroan egongo gehala. Eta... Egun horretan bertan. Bai. Ni bestela sareetan tragatuko ditugunak ezinezkoak izango dira. Junilla sareetan hasi da, azaroaren 20an plan badakat. Bai, nik nerekin azaroaren 20an ez kontatu. Bale. Egun borobila geratuko zaizu azaroaren 20an. Zeba? Ui. Galdu naiz. Neri geratu. Nori hiltzen azaroaren 20an. Bai. Patxi. Hori. Bale. Borobila. Nahi bai.
Ba, hortxe Juneren proposamena, azaroaren 20ko duzuena. The Hunger Games, Sunrise on the Reaping, Amanecer en la cosecha bezala itzuliko dena hegoaldean, eta tira, hortxe izango duzue, ura ikusteko aukera. Hemendik ordura arte bizirik bazaudete behintzat, eta artean hil bazarete, gaurko bigarren kafe honek ez dizu askotarako balio izan, baino baizue, zer egingo diogu bizitzari. Bueno, bitartean liburua irakurri ezakete. Barkatu baino, eneko kartzen du abenduko bat, eta ez zitzaion izir izan? Bai, baina ja, niri zurekin sartzeak ematen dian plazerra, konparezina da. Ni kontatu nunen, momentu hortan puri-purian zen. Karo, eta nik degun izekarri nunean 100 urte hurrena. Bueno, pues ya está, 1985. Nik gauza kontatu behar dizuet. Oso garrantzitsua da bizitzan, kolaboratzaile bat etortzen denean dakienari buruz hitz egitera, ari entzutea. Ez nik bezala probatu dudala Lander Kornaoak ekarri dizkigun erleen jaki hauek, eta daukat mingaina eta eztarria azaltzeko polenari alergia dio. Alergikoa naiz polenari. Eta behin baina gehiagotan aipatu du Landerrek aipatu du. Bai, ez entzun dio, baina zen justu horrek ez. Ez dio jaramonik egin, eta orduan gero autopozoindu da. Autopozoingieta. Guztia, egun pare batetako baja hartu, eta pixkat, hemen astea lasaiago pasatzeko. Ez da egia. Bueno, goizeko 11 eta 45 minutu izango dira 5 segundu barru, eta 2 proposamen dauzkagu oraindiko. Jori, zu edo ni? Ni. Vale, zein da zure proposamena? Bestela garatu pasaren astean ez zidan denborarik eman. Ez dut ez. Nere proposamena. 5 minututan bik. 5 minutuak behar ditut. Bale. Ez da egia. Nik ekarri nahi dizuet The Four Seasons, 4 urtaroak, 2. denboraldia estrenatu berri da Netflixen, duela 2 aste, maiatza bukaeran izan zela uste dut, eta da komedia bat, baina gai oso interesgarriak lantzen dituena. Gomendatu nuen, lehenengo denboraldia atera zutenean, eta zer da, hau da, telesail bat da, eta bertan kontatzen dire laguntalde batek historiak. Laguntaldeak baditu, 40 urteren bueltan daude, eta joaten dira urtero 4 bidaia egiten dituzte. Urtaro bakoitzean, bidaia bat egiten dute, eta horregatik The Four Seasons izena du telesailak, baina gero baita ere, nola 40 lau hamarkada bete dituzten, hortik ere 4 urtaroak kontua. Eta orduan, bakoitza bizi da. Batzuk gertu bizi dira, besteak ez, batzuk seme-alabak dituzte, besteak ez, badago ez dakit matrimonio heterosexual bat, baina beste bat homosexuala, badago bikoterik ez duen bat, bakoitzaren egoera desberdina da, baina elkartzen dira urtero, ze hori egin zuten promesa bat aspaldi, eta urtero elkartzen dira bidaia egiteko, eta bidaia horietan ateratzen dira, kezkak, batzuetan haserreak, besteetan, agian, zu esatera ausartzen etzaren kontuak, baina gero elkartzen zarenean ateratzen diren gaiak, eta oso interesgarria, eta lehenengo denboraldian, eta spoilerra egingo dut, oraintxe bertan, beraz, ikusi ez baduzu belarriak tapatu. Ez dut esango ze pertsonaia, baina pertsonaia bat hile egiten da lehenengo denboraldian. Bidaiara doan hauetako bat. Orduan 2. denboraldia hasten da, egiten dutela bidaia bat, pertsonaia honen errautsak. Hildakoak nahi zuelako, mendizeatz batean, errautsak banatzea, eta orduan, bidaia egiten dute, errautsak banatzeko. Eta orduan, hori da abia puntua, eta kontua da orain, batu dela historiara pertsonaia berri bat, ze, hiltzen pertsonaiak neskalagun batzuen, eta neskalagun hori orain, batu da bidaia honetara noski, zei, gizon hau hiltzenean, beraz emeren neskalaguna, eta hor sortzen dira, hildakoaren emazte hoiaren, eta, hiltzenean zuen neskalagunaren arteko gora berak, eta, kontua da, ez dut gehiago kontatuko, baina komedia dela, baina oso gai interesgarriak jartzen dituela mai gainean, tartean eriotza adibidez, baina gero baita harremantzeko moduak, ez dituzunean 20 urte, eta 40 dauzkazunean, ligatzea adin horrekin, edo konturatzea ez zaudela pozik zure lanarekin, edo konturatzea beti esan dugu ez ditugula umeak nahi, baina orain bietako batek esaten du, nik eduki nahiko nuke ume bat, eta orduan zer gertatzen da, zer esan nahi du horrek harremanarentzako, diruaren kudeaketak, baita ere, edo seme-alabak hasi dira, eta orain ze puntutan gaude familia gisa, zeia seme-alabak etxean ez dira bizi,
gai oso interesgarriak plazaratzen jartzen ditu mahai gainean, agian, ez dakit, 18 urte dituz eta oraintxe egin duzu unibertsitatera sartzeko azterketa, agian, ez zaizu interesgarria egingo, baina bestela, iruditzen zait, mahai gainean jartzeko moduko gaiak direla, eta agian, askotan gomendatzen ditugu hemen telesaiak, gaztegoentzakoak direnak, edo protagonistak direla 20 urteko, jende gaztea, ez? Izan daiteke Euphoria edo The Summer I Turned Pretty edo horrelakoak komendatzen ditugunean, baina hemen, gai landuagoak daude, baina ala ere esan dizut komedia dela eta sortzailea Tina Fey da. Tina Feyk segulako ibilbidea dauka umore egintzan eta bada sortzailea eta aktoretako bat, baina gero aparte badago adibidez Colman Domingo aktore gisa zoragarria dena ikusi duguna, goain dela gutxi gomentatu genuen Michael Jacksonen pelikula, eta Michael Jacksonen pelikulan Michaelen aitaren papera egiten du Colman Domingo, eta Colman Domingo dago hemen beste erregistro guztiz desberdin batean, The Four Seasonsen, eta bigarren denboraldia estreinatu berri, oso interesgarria ikusi dut interneten eta kritikak eta baita ere, nahiko adostasuna dagoela, gora ipatu egin dute, eta hori gomendatu nahi nizuen. Goiuriren proposamena, Netflixen dago ikusgai, ez da? Bai. Hortxe Goiuriren proposamena, The Four Seasons, eta azken 10 minutu eta hauetan nik nire proposamena botako dizuet. Entzuleok, Balandrau, Bent Salvage, uste torrela auskatzen dela. Hau ere egiazko gertakizun batean oinarritutako pelikula da. Entzun duzu Bon Nadal Gabonak ziren 2000 urtean, hemen nirekin mailan zaudeten bakarra egongo zan jaiota. Goiuriela. 2000 urteko Gabonak zure bai justitu? Bai, ni otxaeko anez. Ilabete batzuk zituen Junek, Goiuri ja urte batzuk, ze adin badauka. Eta, kontua da gertatu zela, Espainiar estatuko eta Kataluniar Pirineoko historiako istripurik larrienetako bat, eta hortik abiatuta sortzen da pelikula hau. Ikaragarrizko arrakasta izan du zinemetan, orain arte aurtengo fenomeno zinematografikoetako bat, eta dagoeneko esan daiteke Katalunian Alkarrasen atzetik, inoizko Kataluniar zinemako estreinurik arrakastatxoena izan dela. Esan da bezala, egiazko gertakaritan oinarritutako pelikula da, gainera liburu bat idatzi zuen Jordi Cruzek, Tres nits del Torbi un cap de ani. Torbe hitza bera, Piriniotan gertatzen den haize kaitz fenomeno bat da, lurra eta, nolabait urakan moduko haize oso bortitzak batzen dituena, eta estreineko pelikula da, bide luzea zinemagintzan egin bai, baina luze metrai baten edo film luze baten zuzendaritzan estrenatu den Fernando Trujolzentzat. Honek lan asko egin dulenago, Berlangarekin, Baionarekin, bere film labur batek, El Barko Piratak Goya saria lortu zuen, beraz, bada zinemagintzan urtetan oso aritutako pertsona bat, baina esan da bezala, film luze batekin, etorrelako mailako pelikula batekin nolabait estrenatzen dena. Pelikula oinarrian kontatzen du gertatu zen ura, eta nolabait bada spoiler bat hasi aurretik, ze historia hori gogoratzen duen edonor badaki eta bestela soma dezake, etzela gertakari gozua izan, hainbat lagun hil ziren, talde ezberdinak harrapatu zituen torbarek, eta pelikula hola hasten da, oso giro lasaiko mendi jardunaldi bat da, zeru auskarbi, eta oso minutu gutxitan ekaitza, lainoa, terrala dena nahastu, eta gauzak korapilatu egiten dira. Eta hor badago superbibentzia biziraute borroka bat pelikularen erdigunean. Kuriosua da, ze Trujols berak aitortu du entrevistetan nola pelikula ontara edo gai ontara horbiltzen hasi zenean protagonistek bizirauntzuten hainbat pertsonek, askok bizirauntzuten, kontatzen zioten, nahiko luketela mendia areriotzat edo mendia borrerotzat izango etzuen pelikula bat egitea, nolabait. Pixkat, etzezan jendearengan beldurra sortu, baizik eta kontrakoa, ez? Pixkat,
bueno, bertan sortu zen adiskidetasun, elkarlaguntza, voluntario talde ikaragarriak eta hori guztia transmititzea. Baina era berean, han bizi izan zutena ere, noski, garbi gerazedin, ez? Horregatik bilatu zuten mendian oso egiazko baldintzetan grabatzea, bentiska, ize gogor, elur, txingor giroan grabatuta dago, eta hainbat momentutan hori nabari da, nolabait, pelikularen deskontrol puntu bat edo esango dugu, eta uste dut horrek gainera ematen diola ikararrezko sinesgarritasuna. Ez dakit pelikula klitxe bat, ez da estetika guztiaren gainetik jartzen duen pelikula bat, ematen ditu aukerak oso momentu ederretarako, Balandrau mendiak oso bizta ederra duelako, uste dut mendizalen artean badela oso mendi maitatua Katalunian, ez da altua 2007 metrotara ez da heltzen, Gironan kokatuta dago, baina bada mendi bat, giro aldaketa, eguraldi aldaketa oso bortitzak jasan ditzakeena, eta era berean paisajistikoki oso ederra dena, eta mendizale askoren mendi kutxuna ere badena. Eta pelikulak historia hau kontatzen du oinarrian, nolabait komunitatearen indarrean edo kokatzen da, eta hor Kataluniako zinemako hainbat oiko zinemagile eta bide lagun izan ditu Truolsek, eta Arnau Balater izan da musika egin duena, El 47 pelikula, Mi amiga Eban ere aritu dena, eta esango nuke pelikula oinarrean, elkartasuna, elkarlaguntza, komunitatearen inguruko pelikula bat dena, norbaiti burura etorriko zaio garai bateko Biben, ondoren Baionak berak ondu zuen, ez da gitzi zen buru eman zion pelikula. La Sociedad de la Nieve. Oso bestelako pelikula dela esango nuke, badituela osagai batzuk, nolabait, sinopsian edo hemen ematen duen azalpen honetan jendeari buru ara eman dizaioketenak, baina era berean oso beste modu batera egindako pelikula bat dela esango nuke. Pelikula hau Filminen estrenatuko da ostiralean, prentsak dagoeneko ikusgai izan dugu, eta zinemetan ikaragarrezko bidea izan du, esan da bezala, arrakasta itzela lortu duela, Alkarrasen ondoren, Kataluniako zinearen, zine katalanaren, estrenorik arrakastatxuena izateraino. Eta hausen ere proposamena, esan da bezala, dagoeneko zinema aretoak atzean utzi ditu, oraindik proiekzioaren bat edo izango da momenturen batean, baina plataformetara Filminera iritsiko da ostiral honetan. Eta 4 minutu dauzkagu gaurko saioa amaitzeko, eta 4 minutu hauek ontzeko, atzo, juistu, Garazi Esnaolak kaleratu zuen altzak dardarka aurrerapen kantu hau, entzuteko aukera izango dugu, Garazi Esnaola zagutzen ez duenarentzat, Janus Lesterren, Izaroren, Gartxotun Zainen, beste hainbat musikariren piano jole, teklista da, eta bere bakarkako bideare egingo zuela aurreratu zuen, diskoa oraindik udazkenerako iritsiko dela uste dut, baina aurrerapen kantua dagoeneko atzo kaleratu zuen, YouTubeen daukazue ikusgai, oraindik ez dago plataformetan, altzak dardarka Garazi Esnaolaren kantua, eta gu bagoaz Junior Romateti barguren, datorren aster arte. Xabi, Noa eta Eneko bihar arte. Eta Goiuriz izaren da zure bai. Entzuleok bagoaz Garazi Esnaolaren musikarekin bihar goizeko 10:00 hemen izango gara bueltan, bigarren kafean, naiz irratian zaindu asko, aio! Bakarrik
cerca. Keep calm and bigarren kafea.